esan dut, eh? Zertarako demotre jaixoko nintzen ni eskoriatzan, eta ez Barakaldon, edo Sestaon, edo Irunen, edo... Olako herri bat, eh? Karo, euskaltegi izan egon nintzateke apuntatuta. Euskaldu berri bat iristen bada, eta esaten badu dendan, bustana egiten egon dela. Bustana? Ah! Claro, kolan egon da, hilana egiten egon da. Ai, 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 euskaldun berri hauek ze loturak egiten dituzten, eh? Euskaldun berri bat iristen bada, eta galdetzen badu, ea non dagoen, hirugarren solairua, ez parkatu, landarea, claro, ez du, claro, claro, jo, la, hirugarren planta, hirugarren solairua, claro, ai, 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 euskaldun berri hauek, oza, nola egiten dituzten? Euskaldun berri bat iristen bada tabernara, eta eskatzen badu, noski bat, noski bat, bai gazarekin, nos... Ah, claro, claro, con gas. Ai, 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 benetan, eh? Euskaldun berri hauek ze xalauak diren. Ba, seguruenik, euskaldun berri horrek ligatu egiko du. Ze, euskaldun berriek ligatu egiten dute. Gu alderantziz, erdaldun berri bat iristen bada. Eta esaten badu. Jue, que pasada, ayer a la noche, toda la noche, que turrumones! Ba, mister Bini bezala begiratzen gaitu ze. Zer? Joe, ba ez tala holan esaten. Kastelan esaten da. Ba, truenos, joe, baina kitxen, joe, ba ez da izaia. Hori gertatzen zaigu,